Bai, 10 urte zarroa gera, baina hori, urte honek eman duzkun esperientzia, ez dakit, egoteko beste modu baten hartzen dugu kontzertuak ere bai, oin 3 egun jarra izan dakasunen kontzertuak, badakizu pixkat sailkatzen, San Juanetan 3. egunean, igual oin ahotsakin helduko ginen, oin dela 10 urte ahots gabe heltzen ginen, orduan dosifikatze hori ere, 10 urteotan ere beste heldutasun puntu bat, eta hor bakarrik ganez, bai, kontzertuak aukeratzeko orduan, bai, ez dakit, filtro gehiago ja urtien ostian, bai, igual les goiaz, edo nora, lehen igual, jaten ginean, ez dakit, Barakaldora zoze gaizatiarren kontzertu bat aztera goizeko 3etan eta gaur egun ez goiaz. Danak, ez dakit, dana da garrantzia gaur egun ja. Beste gauza batzuk, 10 urteren pasauta gero hori, sarra hogera eta beste gauza batzuk baloratzen dugu, komodidad, bai, beste gauza batzuk jarri dugu mai gainean eta edozein lekutara, edozein modutan, mikrofono gabe, minimo batzuk behar dugu, kalian lurrian eola, entxufia, gauza elektronikoa, entxufia behar dugu, mikrofonua, batzuk uste dute ez etorri eta... Bai, ez dakit. Eta noiz arte, hori ezin dugu jakin. Gu behintzat oin gustora gauz eta holan gauzen petxartian, nire aldetikan behintzat aurrera. Baina hori, nauzia bagara, lan indio, ja beste gauza batzu dauz. Oin urtez, aia momentu bat urtez urte juten garena, balora urtia eta hurrengo urterako puntuak jarri eta zer nahi dugun, nora heldu nahi dugun eta aurtengoa, hoxe, 10. urte hurrena lehenengo gozatzia. Poalitxa izango zen, behintzat, aurtengo San Juanetan berriz 24an jotzia, hori, 10. urte hurren hori ez dakit, ospatzeko edo. Baina, momentuz hor dago, ez dakit gubez egongo diran, egongo dan txos nagun erikan, así que momentuz hor dauz. Politxe izango zala, hori, kainako 24an hasi ginen lekuan errepikatzea, hori oso argi dakau. Gauzak airian dauz, baina,